Bueno, el objetivo de la iniciativa es, como los miércoles al sol, era convocar a todos aquellos colectivos que se movilizan y que forman parte de la sociedad activa de Bilbao, pues a protestar por unos presupuestos que son los más antisociales en la historia de la villa, que son los que más recortes recogen, y además de eso, aparte de las partidas económicas, la forma en que se elaboran los presupuestos, ¿no? O sea, de hecho, aquí está la gente activa de Bilbo, como decía antes, y sin embargo, a la hora de la elaboración de los presupuestos, pues para nada es un proceso participativo, ni consultar con el personal, ni con las organizaciones, ni con los destinatarios de los diferentes partidos, ¿no? O sea, el gobierno municipal hace y deshace. Entonces, aquellos que estamos por un modelo alternativo de ciudad, lo que queremos es eso, ¿no? También en la elaboración de las diferentes propuestas del ayuntamiento y en todo lo que se haga en la ciudad, pues también haya mucha más democracia participativa y muchos más ámbitos de participación de la sociedad. Labetik salatu nahi genituzke aurrekontu hauek, izan ere murrizketan eta azpikontratazioen aurrekontuak dira. Gaur apuratu nahi dituzten aurrekontu hauetan, aurrekontu totalaren 130 inguru azpikontratazioen bidez gestionatuko da, honek suposatzen duenarekin, langileentzat baldintzak askarragoak eta erabiltzaileentzat zerbitzu txarragoak, eta hau dena zertarako eta enpresa gutxi batzuek diru etekinak pilatzeko. Bertzetik ere, salatu nahi genuke bertako udaletxearen plantillan emandako murrizketa, izan ere 3% murriztu da, langile kopurua, eta gainera plantillaren 4% bat ez da betetzen. Eta horretaz gain, gainera plantillan dauden langileen 12% bat interinoak dira, eta hau konbenioan dagoena oso gainetik dago. Bertzetik ere, aipatu nahi genuken murrizketa da etxeetako arreta zerbitzuetan emango dena. Partida honek €1.000.000 inguruko murrizketa jasango du. Honek zer suposatzen du? 25.000 ordu murriztuko dela zerbitzua, honek lanpostuen suntsitzeketa ekarriko du, eta gainera erabiltzaileentzako zerbitzu txarragoa. Eta gaur egun beharrezko ikusten dugu zerbitzua. Gainera ere bai, zerbitzu honen orduko prezioa murriztuko da, eta ziur gaude zoritxarrez murrizketa hau bertako langileen gain eroriko dela. Langileak gehien bat emakumeak dira eta egoera prekarioan lan egiten dutena gainera. Bertzetik ere honekin pixka lotuta ikusteko udaletxe honek ze borondate daukan, harrigarria da 1% bakarrik suposatzen duen partida, berdintasuna eta elkarkidetza arloan ematen arloko partidan 130 bateko murrizketa ematea. Hau nahiko adierazgarria da eta erakusten digu udaletxe honek ze borondate daukan, eta bereziki parekitasunaren aldeko borrokan ze borondate daukan edo kasu honetan ez daukan.